bezala egin beharrik, soin entzun iten Ah, digu, baina, takit oiturak, bueno, txaloita oitura hona da. bai. Sartu gara, Oso ondo, suposatzen dut, beste ostegun batez, bai. eta, bagoaz, musika jarrikoet. Irratirako, Twitcherako ja bagaude, ez? Bai, Vale, bagaude. ados. Bagoaz irratirako. Goizerokaren lehenengo orduan jarraitzen dugu eta ostegunero bezalaxe sustatuko lagunak ditugu prest. Euskara eta teknologia uztartzen dituzten albisteak partekatzen dituzte eta gurean kontatzen digute. Egunon, Luistxo? Egunon, anaitze. Zer moduz? Ondo, asteko kontutxo batzuk komentatzeko gogoz, erakusteko gogoz ere bai, Twitchetik Hori da. ikusi ahal izango dugulako, ere, eta hortxe. Bai, prest. Eta, bueno, gaurko saiorako bi albiste aukeratu ditugu, eta bata museon inguruan hitz egiten duena, eta bestea adimen artifiziala, Luistxo. Agian ez da adimen artifiziala. Vale. Informatika aurreratu guztiari horrela deitu diogu, ezta? Vale. Baina, adibidez, itzulpen teknologiak, uste dut badukala ahaidetasun bat, adimen artifizialarekin, baina lehenagotik datorren sare neuronalen kontzeptuarekin daukala harreman gehiago uste dut. Vale. Primeran. Orduan, ahaideak bai, baina ez galdetu, aber honek ezaugarri ditun, eta besteak enaiz horretarako onena, baina, adibidez, itzulpen automatikoan euskaraz egin dian, Bai. horrek zer ikusi daukate. Eta baita ere, antzeko edo zerikusia daukan teknologia pare bat, dala ahotsa testua bihurtzearena, Bai. eta aldi berean testua ahots bihurtzearena, bi prozesu paralelo, ez dianak berdinak, baina erlazioa daukatenak, hor ere, 21. mendean urteak daramatza euskal teknologiak lanean, Bai. eta nik uste dut orain, adibin artifizialerako egin dian superkorpus handi hoiek eta konputazioko gaitasun handi hoiek ere laguntzen diotela honi. Hori da, vale. Baina, familiakoak dira, baina ez da gauza bera dian, hori zanen gizun. Lehengusuk. Hori da, lehengusuak edo lehengusu txikiak. Vale. Kontua da, honekin euskeraz dabilen erakunde bat, ibili izan dira euskal ikerlariak eta ikerketa zentroak honetan, 20. mendean, baina zentroa dala EHUk eratu duen erakundea hainbat ikerlarirekin eta latxa sistema, adimen artifizialeko sistema eta esplikatu duguna, jarri ditu demo batzuk sarean, bere lana ikusteko, bat uste ikusia latxarekin, uste dudanez, eta bestea da ahots teknologia honekin. ASR, deritxo inglesez. Automated Speech Recognition. Hizketaren ezagutza automatikoa. Eta uste dut nahiko ondo da bilela, nire aprobetan ondo irten zait. Zer duguna da, nik irratirako esaten dudan hau, mikrofonoetatik, egurako uinetara eta Twitcheko bideo feedera jutearekin batera, sisteman ere zertzen dan, ez? Kable bakar bat alde guztietarako balio duen, ala ez, baina proba egingo dugu. Vale. Orduan, pantalla partekatuko dut. Vale. Hemen dugu albistea eta ASR hitzentroaren irudi bat hor, ASR egiten duen tresna, noa, bertara. Agertze zaigu pantalla bat, bi aukera ematen ditu, audio bat norberak kargatu dezake eta testua ekoizten du, edo
bestela mikrofono bat ikusten ari gara, mikrofono txiki bat, eta hor sakatu ondoren, Hitz egiten duzun guztia? bai, aproba bat egingo dugu, nik hitz egingo dut, Vale. transkribatzen duen, eta gero zure ahotsa ere hemendikan datorren uri ja pixka zailago iruditzen zait, baina, bueno, Bai. probatzeagatik, orain, sakatu aurretik pentsatu egin beharko du, zer esan. Baina, bueno, improvisazioaren zuzenekoak hau dute, prestatu Bai. beharrik ez. Konektatu eta bota. Bueno, artikuluak lantzen ditugu, aprobak eginez eta hola, eta bueno, orain ere balako zerbait da. Sakatu dut, record izeneko botoi gorria agertzen zait, eta pentsatzen dut. Kaixo, bai, ematen du nire ahotsa ari dela pasatzen sistemara, ze ikusten ditut aloko uin mugimendu batzuk, igual submit motoiari eman behar diot, ze momentuz output edo emaitzan ez dut ezer ikusten. Error. A ber, berriro kargatuko dugu. Edo bestela igual lehenengo stop eta gero igual hori izan. Bueno, ez, no? A ber, berriro emango dut. Record. Kaixo, aproba bat irratian zuzenean. Oso esatari ahots kaskarra dut nik, uste dudanez, baina eta gainera ezagutza gutxi ere, lehen stop ematea gomendatu didate, eta ea horrela sartzen den. Baina lehen bizi, stop eman aurretik anaitze esan zuk zerbait ea grabatzen den. Kaixo, Luistxo, probak egiten ari gara, baina ez da. Ez, zure ahotsa ez du, zure ahotsak ez du uina mugitu. Orain, stop emango diot, eta submit. Bai, arrazoiaz, ze pena. Ai, a ber. Record. Kaixo, aproba bat irratian zuzenean. Oso esatari ahots kaskarra dut nik. Orain ematen dut prozesatzen ari da. Prozesatzen ari da, bai. Eta gainera ezagutza gutxi ere, lehen stop ematea gomendatu didate. Hombre, etorri da zerbait. Eta ea horrela sartzen den. Begira. Kaixo, aproba bati irratian zuzenean oso esatari ahots kaskarra dut nik. Uste dudanez. Baina eta gainera ezagutza gutxi ere, lehen stop ematea gomendatu didate, eta ea horrela sartzen den. Baina lehen bizi stop eman aurretik, anaitze, esan zuk zerbait ea grabatzen den zure ahotsa. Ez du zure ahotsak, ez du ina mugitu, orain ez. Bai, agramatikaltasun improvisatu hori hitz egiten esatari ez profesionalarena, ondo hartu du. Orain, ez duen ulertzen inondik da, puntuazio zeinu batzuk ere inferitu behar direla norberaren zeretik. Orduan, nik tresna hau kazetaritza munduan ikusi dut, eta batez ere erabiltzen da prentsaurrekotan. Hau da, prentsa idatzirako erabiltzen dute kazetariak, gero transkribatu beharrean, tresna hauek erabiltzen dituzte, erreztasun hori izateko gerora, ez? Transkribazio hori ditu. Euskeraz? Euskeraz, bai. Bai? Baina gero, zuzenketa egin beharko duzu, hau da, pixkat erreztasun hori, ez? Nik ere ikusi dut elkarrizketa batzuk egiten, arlo akademikoan, lagun bat dudalako elkarrizketa batzuetan oinarritutako lan bat egin batzuen, eta jardun luzean eta hola, eta gaztelaniaz oso ondo zitzaion, eta gero, baina testuak kopi pegatu behar ziren, tarteka, eta orduan, etzan elkarrizketa osoa publikatzeko, baina hitzak ateatzeko eta bai. Hori da, lana erreztasun hori, ez? Bueno, moztuko dugu hau, ikusi du euskeraz primeran egiteko teknologia dela, eta ze bideren bidez lankide horiek? Zeren bidez euskaraz? Beraien medioa euskaraz alako. Bai, baina esan nahi dut, ze erabiliz? Nola ze erabiliz? Ze tresna, Word? Mugikorra. Mugikorreko... Aplikazio hori. Aplikazio bat? Bai, aplikazio bat, grabatu iten zon eta gero transkribatzen zola. Baina ez dakizu bere izena edo, azken zer daukan edo, bale, bueno.
Hori ez. ikertuko dugu, artikulotxoan aterako dugu. Lortu daiteke informazio. Norbaiti galdetu eta pasa pista. Bai, baina Bueno, bai, hori da. Begira. eta Bai, bestea, grabatu eta transkribatu egiten zuen, Osea, bai, biak zen ikusita neuken hori eta konforme. Bueno, ikastera etorri gara. bai. Bueno, beste tresna hitzentroak jarri duena, ahots ezautzarekin batera, Bai, euskarazko testu batek, ze bat mailako azterketa bat gainditzen ote duen. Eta, bueno, berriro ingo dugu, vale. partekatzea. Eta hemen, bueno, tresna hortxe goian daukat pantalla batekin, baina hartuko dudan testua da sustatun bertan publikatu Vale, dudan. ados. Esplikatzen duena ze bat maila zer dan. Sasoi batean, ega izeneko azterketak ziurtatzen zuenaren ekibalente administratibo bat behintzat, ez dakite Mhm. zailtasun edo sakontasun mailan ez naiz hartuko, baina ekibalente administratiboa bada, eta Bai. bueno, eta gainera da nazioarteko nomenklatura eta sistema baten Mhm. arabera. Bueno, Hori da. hartuko dut testu hau, kopiatzen dut nire zeretik eta joango naiz berriro ere sistema horretara. Hugging Face izeneko tresna bada halako teknologia probatzeko leku bat. Mhm. Orduan, sartuko dut, Ai, pegatzen dut testua, bai, zer? vale, ez da, ez. Bagaude Desagertu irudian, egin gara, bai. Momentu batean desagertu egin gara. bueno, testua kopiatu dut ze bat bailari buruzkoa da, Vale. eta prozesatzen du. Etxamina Gainera segituan. jartzen du, beda, kuriosa, Bai, ikusleentzako ez, entzuleentzako, prozesatzen jartzen du zenbat segundu tardako ditun. bai, Zertifikatu zuen. 7 segunduan. 0,8 jartzen zuen. Bai, segituan egin du, Bai. 5 segunduan. Bai. Eta gai 178 eta ez gai 122. Vale, Ez dakit honek zesan nahi duen, zehazki. 10 puntutik 7 lortu dugu. hori da, nik hala Edo, ulertzen. edo 100 epaile baleude 77 gaitzat emango luke eta 122 ez gaitzat. Claro. Eta ez gai izateko okerrak nun daude. Bueno, hemen, kejatzen hasi gara ja. Ja. Baina Baina, beran bai jartzen du ustet aukerak, ez? Jartzen dola C123 eskola txikiak, edo ze jartzen du, zer da hori? uste dut beste testu batzuk dirala, Ah, vale. adibidezkoak jarri Mhm. dituztenak hor. Ah, vale. Baina nirea, Atzero, bai. bueno, desagertu da. Bueno, berdin dio. Ja. Bueno, orduan, hiztun automatikoak eta aztertzaile automatikoekin euskalduni beharrik ez, makinak egingo dute dana. Bueno. Eh, Zai bai, oso zaila da. Nik uste, lehen esan dugu, ez, kazetaritzan, tresna modura edo lana ze bat ez digu eman behar gaurkoan, ez? Erreztasun hori emateko lanari nik uste egokiak direla. Azkenean gogoratzen naiz, eta zuk ere Luistxo gogoratuko zara, ez? Zerbait transkribatu behar zenuenean, edo Bai, zenbat denbora pasatzen genuen, ez? Hori transkribatzen, eta estopari eman, playari eman, eta atzera egin, eta halako kontuak nik uste, teknologiak laguntzen duela, ez? Ez, bai. guztiz kopiatu eta hori publikatu, baizik eta lanketa bat humanoaren Oraingoz, oraingoz. oraingoz Nik uste dut, humanoaren bai, beharra dagoela. puntuazioaren lanketan ere ongo diala batzuk. Eta Bai. asmatzen baldin bada gure kadentzia puntutako hometan bihurtzen, euskeraz ere aplikatu ahal izango dela hori. Bueno, Bai, hauxe kontuetako bat, erdi adimen artifiziala edo teknologia aurreratuen ingurukoa, vale. eta beste kontua, uste dut Aipatu dugu museoak, bai. bai, museotik izeneko plataforma bat. Orain dela aste batzuk jarri zen martxan, baina, bueno, Mhm. oraintxe jarri genion arreta, eta hau ere Vale. pantalla baten bidez erakutsiko dugu. Mhm. Museotik. Bueno, pixkat alako hitz joko bat dago horretik, edo Bai. teknologia eta informazio
Nei asko gustatzen zaizkit, hola hitz jokok egiten dituzte. bueno, museotik delako hau da, Vale. esploratu bildumak klikatuko dut, museotik.euskadi.eus helbidean dago, eta esploratu bildumak jarri ezkero, agertuko da zein zentrotatik, edo agertu beharko luke. Bai. Ez, hau ez da. Nor gara honetan uste dut datorrela, barkatu, konfunditu naiz, hori da. Ze erakundek jarri dituzten hemen euren fondo digitalizatuak, da Euskal Autonomia Erkidegoko 3 probintzietako 41 erakundek, Balenciaga Museoa, Armagintza Museoa hori Eibarkoa, Meatzaritza Museoa, Bilboko Euskal Museoa, Arte Ederretako ere bai Bilbon, Zumalakarregi Museoa, bueno, hainbat. Museo izena ez daukaten etxe batzuk ere bai, eta orduan, bakoitzetik, ez dut uste fondo guztiak hola digitalizatuta ekarri dituztenak, baina bai multzo batzuk, eta gero landu ere egin dituzte. Historioak izeneko atal bat dago, non landu dituzten hainbat gai eklektiko, adibidez hemen, ikusten ari gaiz, tolestura eta volumena artean, Iruñeko Damatik Balentziagara, eta klikatzen badugu, halako bideo bat dago, eta zenbait objektu erakustik beharko lizkiguke, bueno, bai, eskulturan, eta gero berriagoetan ere, Balentziaga eta artea lotzen, hola, eta beste ataltxo bat ikusteagatik, multimedia delakoan, bueno, bideoak ere bai, baina baita ere daude, kargatuko du gehiago, daude obiektuak 3D egitura batean, sartuko naiz, Bilboko Euskal Museo, kargatzen da. Ikusi gehiago. Ikusi gehiago, ez dago. Torri da, baina... Da zoom estiloko bat, ez? Bai, irudiak, kuadroak edo argazkiak ampliatzeko, detailetara sartzeko aukera dago. Baina gero, 3D ejemplo batzuk ere bat zeuden, eta orain ez dut asmatuko. Bueno, berdin dio. Gero dagoen beste gauza bat, aukeratxo bat dago nire museotik. Eta da, erregistratu zaitezke. Ados? Egin dut urratxori, eta nire museotik atalera noanean. Gu jarraitzen dugu ikusten... Bai, nun gaude beste nun baiten, ez da? Eguneko jarraitzen. Ya está, listo. Leio berri bat ireki, ez dakiz zer. Bueno, Luis, zure obrak izeneko atal bat agertzen da, eta nire obrak ez da nik izenpetu ditudanak, baizik eta nik egin dudan bilduma bat. Eta bilaketa bidez sortu ditut batzuk, eta, bueno, segura herriko irudi batzuk aurkitu ditut, eta menekat aukera bilduma editatzeko eta elementu gehiago ikusteko. Identifikatu dut, bakit nun da, nori? Bi irudi izan dira, a ber, ondo nabilen. Ondo nabil? Bai. Herriko ate zahar bat, edo atari zahar bat, ez? Bai, plazarako bidea. Plazarako bidea da hau. Bai. Sarbide hori ez dago, orain, baino lehenengo planoan ikusten den atetxo hori eskubian. Ikusi, a ber, pizkat traketx nabil, edo webunea dabil traketx, erakutsi nahi nuen detailean nola sartu gintezken, baina, bueno, igual da. Egingo duena da, besta adibidetxo bat, norberaren bilduma nola egin daiteke. Bale, ados. Naiz bilaketara, asmatzen badut, hori da. Hor, segura bilatu nuen, eta orain Eibar bilatuko dut, orain nagoen tokia. Eta, a ber... trabatu zait. Informazio asko daukegu webgunea, Luistxo. Bueno, atzo harin zebilen, Etorri da. Bueno, begira, truste ibarrez, aldizkariak, gauza zaharrak, anfora, zilarrezko anfora bat.
Orduan, gehiago ikusi, Mhm. eta, bueno, zenbait aukeren artean dago, beharko luke, nire albumari gehitu. Eta Ah, hor, vale. gehitu, agertzen da leio moduko bat, eta nire bilduman gordetzeko aukera daukat, sustatukoak izeneko Claro, vale. baten gorde dut, edo bilduma berri bat sortu nezaken. Mhm. Bueno, esploratzeko Bai, baino eta norberantzako halako bildumatxo batzuk ere tarteka gordetzeko sistema bat mhm. daukaen, Eusko Jaurlaritzaren webgunean nagusian dagoen kulturako zerbitzu bat. Horixe. Primeran, hau da honetarako plana, gorde, hortxe ze ikusi nahi Museotara oporretan joan ezin dena, interneten esploratzera. hori da. Idealistako etxeak ikusi eta gero museoak bisitatu. Primeran, Luisjo, mila esker beste behin gurean egoteagatik, eta Datorren astean hurrengo, ikusiko. hori Hori da. da, hurrengo ostegunera arte. Aio! Vale, agur. Agur.